ongi etorriak oren podcast ontako 6. atalera, 2. denboraldiko 2. saiora, eta gaurkuen zerren inguruen berbe ingo dugun, ero segai tratoko itxugun, azkar baten azaltzera pasaukonaz. Lehenik eta betiko lez, albiste batzun inguruko komentarizuek, 3 albiste inguen, ostera gai zentral hartuko dugu izpide, eta azkenik agakoren azken barrize, gero agakorei emongutza hau tartie. Geixau lusatu barik, eguardian gorka. Ezkerrik asko, eguardian. Ba hori, albiztik hasiko gara, hemen landu ditugu gai horrek, landu du polizia, landu du Palestinako eriero, Palestinan hausize, baina, tartie zemutie hausi horrei, ero tartie zemutie azken egunetako albiztiei, ni ustez ezin ja permitiru. Orduen, naizta gai zentralak estien izango horrei, tartie esken ikutzau. Lehenko notizia orokorra, notizia ezberdinak barruen sartute, izango da, Israelek sinatutako, Israelek inposatutako bakakordioa Palestinar herriari eta bakakordioaren fartxa. Bakakordioa sinatu zenetik, 500 palestinar baino gehiago beraiak izen diela, behin baino gehiagotan lehiru dugu, ero agakok salatu dago azkenengo astietan, horrek argizten dago bakakordioaren fartxa, bakakordioa fartxa izango zehazia datin ustez argi hauen, naiz eta ez egon eraildakorik. Eraildakuek maigainen ipitze dituen gorpuek eta begibiztaku itzen dau. Ala eta be, Palestina herria esterminatzen jarraitzuko biela argi euen, nahiz eta bomba gero tiruek ez egon, euren egoerak hiltzera eruten dau jentie, ero herria bera, Palestinarren izatie bera hiltzera eruten dau. Hemen da, jaso ditugu azkenengo egunetako notizia ezberdinak Israelekin harreman zuzen aukienak, fagonaz lehiruten ero botaten, eta ipatuko ditu hau gero. Lehenako Israelek aurrera pausuek emun ditxula Palestinarrentzat, euskeraz pena de muerte, eriotz zigorra aplikatzerako bidien, hau da, hasi dira tramitetan, eta emuten dau, aurrera doien zehose dela, eriotz zigorraren, ez da izan esan, legia edo. Bai, legia, ero hori martxan jarriko dela. Hor jamasek adibidez, hori epatu dela, sionismoaren, ideia sionisten aurpegiri gogorrena, ero gordinena erakusten da bitzela, holako neurrizekin. Ero adibidez, Estatu Espainolak jarraiketen dauela kontratuek mantentzen, Israelekin, harremana daukien entiadiekin, adibidez Pegasus. Gero Pegasus bere momentuen urten zani izen zan, Eskerra Republikanako, EH Bilduko, eta, agente ezberdinak kontrolauta zitula CNI-ak, Mossuek eta dana alakuek. Gero, onjalagun gutxi urten zan prentzaurreko bat soldatu israelita batzuna, bertan justifikatzen eta barreitxe bien, palestinar preso politiko bat, preso bat zelan bortxatu eta eraile bien horren inguruko mofak eitzen prentzaurreko baten. Gainera presumiruten horren aurrian zelan impunitate osos urten dien eta hori alda bien ezabalako telebizio baten inungo ondorixorik edukibarik ez Israelen barruan ez internazional mailan evidentemente. Orduen, bota ditugu 3, eta hori Espainiar gobernuek jarriketan dagoela hartu emunetan Israeleaz, eta beste 2, Israelen aurpegi gordinena plazaratzen da bien 2 albiste hori, eriotz zigorrarena, eta prentzaurreko baten nola eurekin jako barbaridade horren inguruen zilegitasun ero askatasun osoz hori plazaratzen da bien jendartera. Neuk hemen pare bat komentarixo azkar, ikusten da hemen, esaten dugunean Israelek aurrera pausuak emun ditxula legalizatzeko Palestinen aurkako eriotza zigorrak eben ikusten da argita garbi zelan Israelentzako palestinarrak 2. mailako edo inkluso 3. mailako herritarrak diela, herritar deitzu albaldin badutziegu,
baldin badutzie, eta hemen argi ikusten da zela Israel existitzen da bitxartian, Palestinaak bigarren mailako herritarrak izaten jarraitzuko dabiela, eta esterminaak izaten jarraitzuko dabiela, eta heriotza zigorra erabiliko dabiela, euren marko legala erabiltzeko, Palestinaren sarrazkixa modu legal baten aurrera jarraitzu izateko. Naizta orain oinarte ere dituen palestinarrak onja berme juridiko ero legal guzti egin. Deshumanizatzen guztiz palestinar herria ero palestinar herritarrak ere. Guztiz. Eta hasieran aipatu akordioaren fartxa harri gelditu da, trikimailu bat izen dela orokorrien emuten ebien, ni ustez emuten ebien olatu, mobilizazio olatu hori geldiarazteko mendebaldien, eta Palestinan egoerak onera ingo dagoela saldugura dauen akordio bat izen da, hasieratetik sektore asko salatu dena faltsutzat. Eta ni ustez argi geldiketan da, argi espauen oinarte, honeaz argi izten dan zehose da. Eta bigarren puntuakin, bigarren notiziakin, zelan Estatu Espainola mantentzen dagoen kontratuak enpresa israelisakin eta desbezinala dozunez Pegasus, salatzia zelan PSOE gaur-gaurko Espainiako gobernua konplizia izaten jarraitzen dagoen, evidentemente nahi zaberak kanpora begirako aurpegi zurik eta baten saiakeran esan moztu inbizitzula akordioak eta, hori, kanpora begira dauken konnotazioa, baina barrura begira dauken konnotazioa da Pegasus bera dala espionajerako Espainiar estatuak erabiltzen dauen erramintza bat, eskubide politikoak guztiz zuntxitu eta herritarra bere nahien arabera kontrolauta eukitzeko erramintza bat dagiela erosten Israelei. Hori naizta Palestinakin igual zerikusi zuzena zeuki barne estatu espainolaren barne mailako fartxa demokratiko hori begibistan izten da. Eta beste kontrol mekanismo bataz sartute, lehiru ingot, arrasateko udaltzen garen plantilla ondituko du udalak. 5 udaltzen plaza berri sortuz. Oinarte gutxi bazien munipak, 5 gehiago datozen urtietan hasiko die jarduten herri bokazioz geurien. Ez da harri zen gaituen barri bat, ikusitxe zintzu daitzen zeten tendentziak, zerri gantzutu dutzen poliziaren gogortzea, gero poliziaren plantilla bera onditzeak, handala bizigaren testu inguru honetan, alik eta kontrol mekanismo ondizenak, eta alik eta indar zapaltzeile alik eta gehizen martxan jarriko ditxula klase dominantiek. Kasu honetan, 5 altzain barri. Hemen berbein izen dugu, poliziaren funtzioan inguruan, kolore bereizketaren fartxaz ere, eta hau beste adibat izango da, 5 agente gehiago, baliatuko da gela adibidez, praktikora fanda, geure herri zen, kontrola bera, nabari zeu izetie, ondi zeu izetie, efektibo aldeti, disponiblea izango dalako, hori gauzatzie. Zau, erantzutu dutzo, gaur egun kontestuen, gero bezartuko gara ideia horretan gehitxua, baina krisi kontestu baten, non jentiek bere eskubide, ero galdu dauen hori berreskuratzerako behar bat dauko momentuen, modu ezberdinetan hori baretu gure den zehozea, eta polizia bera beste mekanismo bada hortarako, aipatutakue laburo zen da, gero sartuko garelako. Ez gaitu harritzen, baina, ez da ni ustez be. Nik uste dut dela herrixan daukagun adierazpen lokal bat, estatu kapitalistek hartzen dabitzien biraje autoritario horrena. Quiere decir, bizi dugun krisi kontekstu hontan, pobrezia eta langile klasearen baliabideak gutxi iraura doiez, horrek suposatzen dau, gutxinaka protesta gehiago egongo diela estatuaren aurka, eta jendiak bere bizitza aurrera atera delitzateko beste mekanismo batzuk aurrera aterako ditxula, eta estatua dabil bere burua reforzetan honen aurka modu violento batean joteko. Eta bost municipal hauen inkorporazioa da, mundu mailan ematen ari dan fenomeno baten adierazpen lokalan iruzten. Eta hirugarren albistie izango zen Iruñan Champions Burgeraren arira auzo batzarrak eta mobilizazioek dituela Iruñarriako laneko autodefentsa sareak eta beste kolektibo batzuk.
Bertan, emuta dago Champion Burgesa, hamburguesen inguruen jarri gala berbetan, ero hori, atzoko hamburguesen inguruen, baina ez, Champion Burgesa emuten da, ez da, olako makroekitaldi handizek eta makroeventuek ero izkutatzen da bien dana da salatzen dana, eta ez da hamburguesen tendentzia, ez da, dultzerako tendentzian aurkako mobilizazio bat, eta hau adibide bada, baina hauen musika ekitaldizetara eta beste hainbatetara traslado egiten zehozera. Bertako bizilagunek eta aipatu duten kolektibuek eta barrek ze esate bien, ero ze zan salatze biena, lehenik eta miseriasko lan baldintzak, bai Champions Burgerreko langileendako eta bai kasu honetan errotxapeako auzokideendako, bai izan ostalaritzan. Halako makro eventuek, izan kirole eventuek diena, gero musikalak, gero kasu honetan gastronomikuek izan gehiago, bertako langile klasearen lan baldintzak miseriarazko bidien martxan jarte ditu. Izen lan ordu egun batetik bestera bizeutako lan orduek, edo guztiz bestienak pagetan, kontratu bakuek, denporan luzatzen dina, deskansorako margenik ez ditxunak izten, holako kasuek emuten die, lan istripurako aukera bebai, ekitaldiaren montajien eta askotan horrik kontratu barik eta neko modu prekariotan eruten dilako aurrera. Beste bat bizilagun esalatzen izan zikintxasune, orokorrien hauzu oso zikine egondala ekitaldi hau bertan egondan egunetan, eta hortaz behar ez dala arduratu ez udala ekitaldia bera. Aparkatzeko ezintxasune bebre salatu daue errotxapea talde zarringuru guzti horretan, udalak esan dauela, mesedez, ez aparkau kalien eta inguru horreitan, kanpotik ekitaldira datorren gentiak aparkau dizen. Azuzenien, bertako bizilagunak, kalien aparkau dagoen hori, desplazetan. Espazio publikoaren privatizazioa beste puntu bat bez, salatu da biena bizilagunek. Zelan, berez, bizilagunena, ero herritarrona, ero dana, gero sartu geikeia berbetan zelan ulertzen dugu guk espazioa eta zeinei dagokion zilegiztasun historikoa, baina hortan sartu barik, espazio publikoa etekin pribatuek atateko erabiltzen da eta privatizatzen da berez hori, herritarrona dan espazio bat. Ez da gile, zandaku ez liabin zaie, baina finien hori da espazio publikoa, da nonan espazio hori erabiltzi etekin pribatutarako, hori bezaratu daue. Orden, beti olako kontuekin. Etekin ekonomikue langileon bizitzan gainetik, langileon ongizatearen gainetik. Eta aipatutako Champions Burger, Eurokopa, azkenien ez dala hemen gauzatu, baina olako kirolekitaldi handizek, musika festivalek, horredanak hori dakar. Tamen ikusten da, zelan, espazio pribatua o espazio publikoa privatizatzeko eskubide aukienak, herrixa zizkintzeko eskubide aukienak inoen konsekuentzia barik, zeintzuk dien, betik, dirua aukiena, gainean dirua jarri aldaurienak, eta beuren helburua dirua akumulatzia dienak. Hau da, seguruen hau, beste dozein antolakundek edo egintzailek edo saiatuko alira olako zer montatzen, asko sostopo geixo egiko zaubiela, azken finean gaur egun daukagulako sistema bat, nun priorizatzen dauen eta apoiatzen dauen bakarrik edo batezbe, etekin ekonomikuetara mugatzen dien ekitaldi gigante hauek. Eta berdin dutzen, zikintasunan, no seken, gero kejauko die seguramente, erotxapako jaixetan, bizilagunek zikinizten dauela ingurunean, herriko jaixak dienean historikoki, baina ez diek jatzen Champions Burger bezalako ekitaldi batek kaliak etxo una puta mierda izten dituztenean. Eta orduen hori, gero be, honek askotan udalek eta gobernuek eta aipatzen da bien alako gauzekin, izen Bilbon adibidez, Eurokoparekin aipatzen zena, eta segurenik Iruñan be gauza askokin hau esango da, dala kanpora begira erakusgarriek izeteko gure irisek, eta turismo bertara elkarteko, eta hiri ereduaren inguruen berbetan da. Gero hiri eredun bat argi ikusten dena oso zikine bukatzen dagoela izeten zentzu danetan. Eta esaten da askotan, olako eventuak balixo da biela komertzio lokalek
ekonomikoki aurrera penak euki alizateko, baina, komertze lokalek edo herrixak aurrera penak eukiko ditxula ekonomikoki herriko ze sektore. Ze langileak zuk esan dozun bezala, miseriara kondenatzen dagoelako momentutan, kondizio super okerretan itxen dabielan, etc. Betikuak aberazten dio olako eventuekin diela, agente kapitalistak, eure jabiak, eta olako sektoriak, ez langile xumia, olako ekintzekin gertatzen jakona da, bueno, bai, bi asteko kontratu bat ingo dotzue, kontratu eitzen botzue, baina kontratu hori izango da, kontratuz kanpoko lan orduak sartu biharko dituzu, kontratu horren lan baldintzak diru kantitatea oso txikina izango da, aberazten dienak beti diela berdinak, eta eskusa horrek ez dagoela balixo justifikatzeko The Champions Burger baten ekimena espazio batian, ze aberazten die gutxi batzuk, eta betikuek miserian kondenatzen jarraitzen daue. Zer esanik ez, olako makroeventuek ekartzen dabien langileen kondizio kaskarren normalizazioa. Emuten dago entxe normala da, egun batetik bestera ditzia agente batek esan ez, bueno, bixar gurotzuk 16 ordu sartzea hamburguesak itzen. Hori normalizamen bihar dau langileak, eskubide batzuk eki biharko ginitxun. Eta olako makroeventuek itzen dabeena normalizau, olako jarrera eukitzia langileekiko, eta hori oso arriskutsuan zeo zer dela, konsideratzen nik bintzut. Ipatutak zikintxasune, Iruña be zentruen dau, eta zikin egitzen dioroko horien Iruñako kaliek azkenengo astietan, eta zikin izen dabe bai bertatik urten dien reakzio ezberdinek. Honea segurotezan. Azkenengo hilebetien urria bera ezagutu da, ero jente batek urriari izena jarri otzu urria antifasista bezala, ero urria antifasista bezala, Gasteizko gertagarizek, Iruñakuek, ero, bueno, ja estatu maiara saltu inezkero, adibidez Baiekasen Baiekaseko antifasista talde batek, bertako desokupa batzuk inokinako liskarrak kalien. Orduen hori dela eta, urri antifasista bezala deitzu jako, sektore batzutatik. Orduen, honek, ze erantzun eukin hau. Guzti honek, ze posturatan itxi dau Euskal Herrize, ze posturatan itxi gaitxu antifasistok, eta ze posturatan itxi ditu joku parlamentarioko beste alderdi batzuk. Orduen gai zentrala hori izango da, eta hortara sartuko gara. Bai, egisa da, bueno, zu gaizeran baipatu duzu, Palestina, polizia, fasismoa, azkenengo podcastetan gutxi gora bera gaiak antzekoak izan die, baina, bueno, errealitatea da, mundu mailan da zen gai zentralak gaur egun politika inguruan horrek diela, ezin dugu, fasismoaren inguruan ez hitz egin, hilebete hontan, falangia Gasteizen egondania, eta 2 kilos provokatzaile fasista Iruñan egondanien. Vale, bai, gaur gustoko jakun fasismoaren inguruen itzebetia, baina geixen bat fasismoari, hau da, antifasistok zer egin behar daukegun gaur egungo egoeran. Ikusi ditugulako, Euskal Herrian emundien gatazka hauen arira, alderdi instituzional edo politiko ezberdinek, euren izaera agerian itxe daubiela. Eta pixkat sartuko gare horreitan, ze postura daukien alderdi instituzionalek eta benetan antifasismo osatu batek, antifasismo konbatibo batek edo benetan resultauak jaso alditxun antifasismo baten programa politiko edo zeregin politikoa zein izan birko litzaken. Ez dugu definiruko programa politikoa, baina bai jarriko dugu gutxi gora bera guk zein uste dugun izan birko liratekela antifasismoaren zeregin. Eta ondorioz zeintzuk ez. Evidentemente. Sin más, sintetizatzeko, azken astietan, euki ditugu gertakari hainbat fasismoaren inguruan, eta zentralak izan die falangia bitoixa etortzia eta Euskal Herriko eundak antifasistak emundako erantzuna, eta bitokilez Iruñara etortzia eta eundak antifasistek emundako erantzuna. Baina ez hori bakarik, adibidez, aurreko astian, edo aste honen hasieran okeres banau, desokupa Bilbora etorri zan, eta hainbat antifasista batu ziren, desokupa enpresa hori kanporatzea lortu arte. Orduen, azkar batean bai gustoko jaten ulertzia, gero honen inguruan jarraitzen dugunean berbetan, hobeto ulertzeko zer esaten dugun, fasismoa gaur egungo sistema kapitalistaren espresio bat da.
Gaur egun langile klasea geroz eta paurria dauen momentu batian, urtetzen da adierazpen politikoa kanalizatzeko langile klasearen artean eta en general gizartearen artean eta batez be, klase ertain deritzogun horren pobretzearen aurrian, reakzio hori kanalizatu eta hegemonizatzeko diskurtso reakzionario bateruntz. Orduen, garrantzitsua da ulertzea, kapitalismoaren espresio bat dala fasismoa, ez dala kapitalismotik urtetzen dan, zeo zer baizik eta kapitalismoak momentu konkretu batean hartzen dauen aurpegi autoritario bat da fasismoa. Forma bortitzena edo bai, oso autoritarioa, etc. Orduen, zer gustauko jakun... Autore esentek kontraria utza etengabe moduen definu izen dabe fasismoa bera. Langile klasea berazkapenako dituen aukera gutxi horreik, ero onditzen da izen aukera horreik, denpora une oro kontraira utza moduen erabiliko da fasismoa burgesia berak. Bai, hori, gukontxe esaten dagoenean autoritario estatu kapitalistak autoritarismo erantz doietzela, fasismoa da autoritarismo horren espresio gordinena edo autoritarismo hortara bidien modu azeleratu batian gertatzen dan gertakari bat. Orduen, honekin segure dugu esan. Iztiluak egon dira, antifasismoa berriro be kaliak hartu ditu eta lortu da, falangearen kasuan, falangea konbatirutia, eta bitokilozen kasuan, bitokilozen ekimena bertan bere ustia, baina, alatabe, ikusi dugu alderdi instituzionalek ez dauiela hartu dauen posturak kontrakoak izan diela, orokorrian antifasista hauen aurkako kriminalizaziora begira. Eta ingot, olako repaso azkar bat, alderdi instituzional nagusisek, Euskal Herrixan bentzen nagusisadian alderdi instituzionalek ze postura hartu dauen gertakari hauen arira. Gero pixkat laburbiltzeko horren arira honek ze errezan nahi dauen edo. Adibidez, EH Bildu Gasteizko gertakarien arira, hasiera batean falangia konfrontatzera joan ziren gaztiak kriminalizatu zituen, esanez, hori ez dala protesta itxeko modua eta beste forma bakezale batzuk ditugula fasistei erakusteko ez diela ongi etorriak edo ez gaur egun Euskal Herria ez dauela ados fasismoak zabaltzen dituen ideiaekiko. Eta, adibidez, Ezkerra Abertzaleak beste agente politiko batzukin batera, esango naukeelakin, kontzentrazio bat inzauen, fasistak kontzentrazioa zeukien plazatik kilometro batera. EH Bildukin jarraitzuta, adibidez, EH Bildu... Hor, are gehiago. Geu zoritxarrez egiten egon bitxo izan, beste kontu batzuk inbierzien genitxun, baina... Urrengo egunetan kalioen hori urteten zanien eta batien ezagun batea eskaletik kruzau eta ez hausten ia bitxoian egon nintzen eta ia ondo ninguen. Ez hautzen bertanen nintzela egon eta ez hausten bera baietz harritxu nintzen eta ez hausten bera formalen nien egon zala. Hau da, gainera horako kategorizazioa ditxie formalak eta ez informalak eta magarrak eta ez atzien dagoena da fasismoe konbatiruteko bi modu politiku edienak eta ez da garrik batzuk gehiagosten jagela burruka itxiez. Batzuk burruka itxi behar ikusten da eta beste batzuk sartuko gara horta, baina hori bai, anekdota bezala gure honek harti. Jarraitzuta, EH Bildu kiukibitxuna direzpen ezberdinekin, adibidez, Iruñan, directamente Asiron dala Iruñako EH Bilduko alkatia gaur egun, konfrontazioak gaitzetxin zauen, eta ez hori bakarrik, esan zauen, Iruñan danontzako cabida dauela, danontzako espazio dauela, que Iruña es una ciudad donde todos tenemos cabida. Ulertaraziz, bintzen Nikolan ulertu nauen, fasistentzako tokia ere badauela Iruñan. Ultraeskuinendako tokixa bebai badauela Iruñan. Horrek ekartzen duzkun problematika ganekin, quiero decir, gainera Euskal Herri xangaz, Nafarruan, zestakit fasismoaren kriston errepresioa jasan dauena, benetan uste dugu fasismoak kabide auki bier dauela gaur egungo gizartean. Edozein lekutan, bai Iruñan, bai Arrasaten, bai Madrilen, quiero decir, fasismoa alderdi instituzional batek, eskerrekua dan alderdi instituzional batek, esatia, edozein pertsonak daukela kabidea, bere irixan, berezik problematikoa dela esango nauke. Hor gainera, Asironek esandako horreaz gehiago esartzeko, baina bai adibidez Peio Txandianok bi gertakari honein arteko lotura batein eta aurrekoen esan abena, Peio Txandian ulertuta dela
Bilduren Euskal Abertzalearen bozera maila nagusia, edo aurpegi nagusia, esaten dagoena da, Euskal Herriak bedaukola kapazitateen nahikua fasismo hori aurre egiteko, errotuta dagoelako antifasismoa eta oso edatua, eta ondorioz modu bakezaleetan indeikela hori violentziara salto egin barik. Hori esaten dagoena Peio Txandianok. Kontuen hartua, nik uste dut, zaiti dago hain errotuta antifasismo Euskal Herritzen, izan dalako, lortu dalako metodo ezberdinak erabilitze, baina noskita zentralidade oso handi bateaz violentuek izan dien metoduak hori edatzeko. Orduen bere onura politikorako bere burue zuzenien kontziente izan dabe gezurrak esaten ditu prensan. Bai, bueno, eta ontsa sartuko gare, niretako hilabete hontan MVP-a izan dan alderdiarekin, izan dela PNV. Izan dela señor Zupiria. Señor Zupiria, cállese, que está más guapo que hau. Gazteizko deklarazioekin sartuko garen, etako dienak jebixenak, graziosuenak bebai, zoratuta dauzenaren seinale. Joketak, hainbat adierazpen lotzagarri bota ditu, batez be Gazteizkoan arira, eta lehena izan zan, Gazteizko udalak, lehenengo espresioa PNV-na okeres banau, Gazteizko udalak ateratako izan zan, eta guztiz gaitzetxi zitxun gertakarixak. Baina, bigarrenik, bingen Zupiriak, esan zauen, berdin dizitxun fasisten eta antifasisten jarrerak. Hau ez da Zupiriak esan hauen, beste kargure ematek akaso, baina, izenak gutxieneko edie guztionet. PNV-ko beste kargu batek esan zaben, zelan, berdin duzitxun fasistak eta antifasistak. Antifasistei deitzen Euskal fasistak. Hau da, hori da, lehenik eta ben, idearik ez eukitzia fasismoa zer dan, Euskal Herriko moduko herri baten ez jakitzia zer dan fasismoa, ez jakitzia, konparazio zentzubako hori txia, da, desgrazia politikoaren urrengo esparrua esango naukenik. Eta ez hori bakarrik, Gazteizko protestaren izaera guztiz leku aldatu zauen, eta esan zauen antifasisten helburua zala ertzainak jipoitzia, ez kontzentrazio fasistarik konfrontatzia, baizik eta ertzainak jipoitzia zala eundaka antifasista horrein helburua. Horan, guztiz desitxuratuz, benetan, buruk antifasistaren zentzua, nahiz eta buruk antifasista poliziaren aurkabe egun horreitan, bertaratu ziren eundaka eta eundaka antifasisten helburua zan, falangea, hau da, trantzizioan, Espainian azken egun urtietan, konparazio barik hildako geixen bizkarrian ditxun alderdiaen aurka, protesta itxera. Eta bingen Zupiriak, cuando el PNV ha sido históricamente frankismoaren aurkako instituzio, antifrankismoa oso barneratuta auki dauen instituzio bat izan da, gaur egun daka pasa konparatzeko Euskal Herriko antifasistak falangeko fasistekin. Tendentzia orokortu orokorri baina gizartien behan zuten badozu, behin baino gehizeutan entzun izan da neuka adibidez, hori, jokaera violentoak zuzenien fasismo egin lotzie, eta hori txirixoka eta gauzak argizatitxun pertsona bat, ero modu batzutan ez dienan oso orokortuek, ero jenti ditxago nagustetan, badibez, nazi. Eta espuesto como un nazi, hori nik uste askotan lehiru, ero askotan entzun izoten zeo dala, eta ideia horrekin nik uste apurtuen bida, metoduek ezeitue itzen zuzenien fasista ala antifasista. Metoduek sektore guztiek ere bariko itxue, euren helburuek gauzatzeko. Claro, eta eske muten dago hau memoria falta edo, historia ez dugula inoiz lehuru, edo historia ez jakule importa. Langile klasiak zer lortu badau historian, mekanismo violentuak erabilita bebai izan da. Ez dut uste neuk, sortzi orduko lanaldisa lortu zanik bakarrik parlamentura junez eta eskatuz momentuko presidente, momentuko diktadurei barkatu. 12 ordu lanitxiak gehiagik kantzatzen hau. Etxera kantzauta heltzena eta gustoko jaten ordu gutxi eusartzia. Sortzi ordu ondo pentsatzen jatzu? Ez, evidentemente hori izan die, eundaka greben ondorioz, langileen mugimenduaren borroka konstante
debate baten ondorioz, mekanismo ezberdinak erabiltzen ditula langile klaseak, izan violentuak eta izan ez violentuak, baina legitimitatea daukegu langileok benetan gure aurkako espresio ezberdinen aurka mekanismo violento eta agresibo horrek erabiltzeko. De hecho, Falangi 2007 Donostin sartu ez pasan, esan etzala izen lehiuetan bandera txurize eta bakea demokrazia eta elkar bizitzaren aldarrizekin aurrera inbazan. Justo kontraku. Konfrontazio zuzena da langile klasea daukagun beste mekanismo bat erabiltzeko legitimitatea daukaguna. Eta hori ez dugu astu jar. Bueno, jarraitzuko dugu PSE inguruan hitz egiten, PSE, Espainiako gobernuko alderdia, eta esango nauke trantsiziotik onarte Espainiako alderdirik garrantzitsuena. Izan dan horrek zer esan zaben, evidentemente inorrei estrainauko ez dutzen bezala, guztiz gatxe zitxun gertakariak, eta batez ere antifasisten gainean jarri zauen gertatutakoaren errua. Falangia ez zauen larrei aipatu, eurei jakielako guztiz komeni falangia ontxe bertan kritikatzia, falangiaren kontzentrazio hori kritikatzia, euren ustetan igual, adierazpen askatasunaren ondorioz eskubide auki beharko zaudelako kontzentra hori txeko, eta aparte ertzaintza guztiz badestu zauen, txalotu zauen PNV-akin batera ertzaintzaren jarrera, ikusi ginunean ertzaintza guztiz lotu zala fasistekin, antifasisten aurka oldartzeko. Momentu baten ikusten da, zelan garaje batetik urtatzen dien laupagoz fascista motoreko kaskuekin eta metalesko paluekin ostixak emutera antifasistei. Bate batekin bebai. Antifasistak eusen, kaleko jantziz, protesta egin, adierazten jende horri, ez diela ongi etorriak Euskal Herrira beste modu pacifikoago batian, eta ertzaintza heldu zanean, a que no nos extraña nadie zeinen alde jarri izan. Fasistekin batera, antifasistak jipoitzera pasau zan ertzaina. Eta PSOEk eta PNVek uste daue hau txalogarri xadala, ikusi zanean bebai, adibidez, pertsona batei, pilotakada bate aurpegi izan zuzenian emunda, bi agin leku aldatu zutzela, agin bat direktamente zela da, sustraita dana tomar por culo biali zutzela, Masaier zura apurtu zutzela, eta Espainia bitan ebai zutzela. Hau da, hori, PNV-entzako eta PSOE-entzako txalogarrixa. Gero bai, esangotzue, 10 polizia zauritu egon ziela, 2 urteko baja hori hartzeko justifikazio bezala. Seguramente ukiko zabien agujetak porrazua jotiagatik. Fango die Mondrabeko muniparen batzuk zipaio sartzera ostera. Eta problema ikorterako. Sobran daukie, kantera ontsi bertan. Eta, azkenik, seinalatziarren PSN Iruña, Iruñako PSNek guztiz gaitxezi zauen protesta hauek, guztiz gaitxezi zauen filoetarra hauen, euren esanetan filoetarra hauen jarreak, eta hortaz aparte erabili zauen, erabili zitxun gertakari horrik, egurra sartzeko PSN-eri eta EH Bilduri. Hori UPN-ek. UPN, ez ezabat? PSN, uste dut PSN lehenengo eta gero, baina, bai. UPN-ek erabili zauela gertakarixak, bitokilezen aurkako protesta antifascista, EH Bilduren aurka, eta PSOEen aurka itxeko, esanez, euren responsabilidadia hausimaz. Komentarixo solte bezala. Zer ikusten dugu? Guzti honekin zer gertatzen da agerixan? Alderdi instituzionalen ezintxasuna fasismoari aurre itxeko. Eta batez be, sozialdemokraziak dauken responsabilidadia zentzu batian agerian geratzen da fasismoaren igoera honetan. Ulertu biharra daukegu, aurretik esan dauen bezala fasismoa kapitalismoaren fenomeno dala krisi garaietan batez besakontzen dana, eta ondorioz argi ikusten dugu kapitalismoa gestionatzera mugatzen dan agente instituzionalen jarrera ez dala neikua fasismoaren aurkako borroka efektibo bat atera alizateko. Gai seinalau nahiko nauke, batez be sozialdemokraziaren ondorioetako bat dala gaur egungo fasismoaren goraka, esango dut, alderdi instituzionalen danen erantzunkizuna dala, eurak ahalbidetu dauielako gaur egun langile klaseak bizi dugun miseriazko egoera hau, eta horren ondorioz dalako fasismoaren goraka dago, orduan, seinalatzen dugu guztiz alderdi instituzional danak como cómplices de la subida del fascismo, eta bai guztoko jaten aipatzia batez be, sozialdemokraziak guzti hontan dauken papela, izan ere gaur egun eskumarako tendentzia global bat existitzen bada da, eskerrak
historikokin ditun promesa faltsu horrein ondoriozko desenkantu bat existitzen dalako, ikusi ditulako azkenengo hamarkadetan batez be instituzioetan esker moruan definitu geiken alderdiak egon diela boterean, eta euren promesa faltsu guztien gainetik errealitatea ikusi dagoelako jarraitzu dagoela izaten langileon miseriasko tendentzia hori. Eta horrek, suposatzen dagoena da, jende bat, naskatuta eskerreko alderdi instituzionalen promesa faltsu horrekin, desesperauta euren bizikalitatea gero ez da okerra dauelako, azkenean, la manzana podrida la cual han agarrau ha sido la manzana de la reacción, eta muturreraino ere da fascismoa. Politika antzuekin, politika antzu datoz fokue askotan be txarto jartetik, arazo importante arazo, nagile grazia zuzenien kolpatu dituen arazotan zentrau herrien beste kontu batzutan denpora galtzetik, eta politika antzuak aplikatzetik, holako egoera sortzen die. Literal, eta nik esatu dutena da orduen. Instituzio kapitalistetan murgildutako alderdi instituzionalak erantzule baldin badia gaur egungo fascismoaren gorakadana, como hostias me vas a vender que los mismos alderdis institucionales izan bierdiela soluzioa fascismoaren aurkako borroka hortan. Hau da, fascismoaren kausetako bat alderdi instituzionalak baldin badie, ezinezkoa da soluzioa bai alderdi instituzional horreik izatea. Askotan, batez hauteskunde garaietan, PSOEk aipatzen dauen kordon sanitario kontra el fascismo hori aplikatzen da, helburu bakarra daukena boskak lortzia, baina ikusten dugu hori ez dela inoiz medio bat fascismoaren aurkako borrokarako, ze hurrengo urtietan fascismoak atzera pausu egin baino, aurrera pausuak irmuten jarraitzen dago, gainera geroz eta modu esponentzialago batia. Orduen, zelan hostiaz guro dugu fascismoaren monstru hori eliketu duen berdinek, fascismoaren monstru hori desagertzea. Argi ikusten da, alderdi instituzionalek ez daukiela gaitzasunik fascismoaren aurkako borroka hontan realki aurrera itxeko, eta bake abstraktu horren defentsatik kanpo guk uste dugu beharrezkoa da langile klasearen antolakuntza erreal bat, konbatibua eta termino guztixetan fascismoaren aurka inungo komplejo eta beldur barik ingo dauen mugimendu bat sortzia. Hau da, ikusten dugunez, alderdi instituzionalak ez dabi onartzen, gaur egungo status quoarekin apurtzen dauen inungo jarrera. Naizta, antifasista izan. Orduan guk ulertu behar duguna da status quo alde batera utzi eta fascismoa suntzitzeko alegetan mekanismo efektibuenak gure ganatu behar ditugula, sin que nos importe, benetan eurei hainbeste importa jakien status quo hori mantentza jarretzea. Status quo hori ja de primeras apurtuta dauelako. Eta apurketa hortan sakontzen doielako. Vale, orduen zer da guk uste duguna inbier duguna, edo alderdi instituzionalak ez badien eikua fascismoaren aurkako borrokarako zein da gure egin beharra, eso papel hartu biherko ginun guk. Garrantzitsua lehenik eta ben seinalatzea fascismoaren aurkako borroka ez dala mugatzen bakarrik fasistak gure lurretara datozenien konbatirutera, baizik eta hori baino askoz gehiago dala. Lehen esan dugun bezala eta hirugarren aldiz errepikatzen duten zeozer izen da, fascismoa, kapitalismoak berezko dauken izaera autoritario bat baldin bada, erantzuna bertan topatzen dugu. Fasismoa betiko gainditzeko forma bakarra, kapitalismoakin amaitzia da, kapitalismoaren aurkako borroka trinko bat eukitzia, eta kapitalismoak ere produzitzen ditun miseria konstante horreikin apurtzia da gure inbiara. De hecho, ja, gubitxo, personalki, ez da titulo personal, komunista gara. Argi doko guntzotxea, komunistak ez gara antifascista bakarrak. Ez praktikan, ez teorian, akaso. Baina, bai, komunismoaren praktika politikoa bera gala modu bakarra fascismoarekin akabatzeko. Hala, antifascista izateko derrigor ez da izameko komunista. Ero hori ja beste debata den sartzen gara. Baina, fascismoarekin bukatzeko eta historiak demostru den bezala komunismoa da irten bidea. Bai, hori, zahatxik azkenean komunismo irten bide bezala
fasismoa garaitzeko. Komunismoa dalako sistema kapitalistari alternatiba erreal bat proposatzen dutzen proposamen politiko gauzagarri bakarra esango naukenik. Gero gisa da esker instituzionalaitako estuak esango zuela ez, baina bueno, esker instituzionaleko alderdixak itzen dauena, amesten dauena da problema gabeko kapitalismo batekin. Kapitalismoak bere baitan daukenean problemak como intrínsecos inseparables a su razón de ser. Orduen, ya lo siento por la chapa, chavales. Fasismoaren aurrian guk zer. Nik argi dauket zeintzuk dien gure inbiarrak, lehenik eta behin independentzia politikoaren bitartez antolatzea eta ez aspiratzia alderdi instituzionalek esaten duzkun horretara, ze bestelan ikusi dugu alderdi instituzionalen magalpeien zer gertatzen da, fasismo eta erreakzioa etengabe goraka doiela. Orduen, ze garrantzitsuan langile klasea gure kabuz, gure termino politiko propioetan eta amenin barik inungo alderdi instituzional burgesei gure kabuz antolatzen hastia. Eta ez bakarrik antolatzen hastia abstraktuki, baizik eta masa mugimendua antifasistak sortzeko aukera errealak mai gaineratzea. Horrek ze suposatzen dau? Sortu behar ditugula masa alderdi batzuk eta fasismoa gure kaletara datorrenean konbatiru behar dutzagula? Bai, baina ez bakarrik. Oso garrantzitsua da fasismoa konbatirutea kalien, baina ideologikoki bai. Zer lortu behar dugu horrekin? Azkenean fasismoak hainbat ideia klabe ekartzen ditu gurera, gizartera, eta gertatzen dena da, langile klasiak desesperazio utzez, ideia horre ekartzen ditu, eta gehiago hausnartu barik, horrein aldeko apostu eitzen dau. Orduan, zein izan behar da, antifasismoaren lehen dabiziko egin beharra. Bueno, lehen dabiziko ez, esan haute, maila berdinean. Ideologikoki fasismoak proposatzen dauen hori zuntzitzia. Fasismoaren izaeraren lehengo puntuetako bat da irrazionaltasuna. Eurek itzen dauena da falaziaz betetako historiak kontau eta mai gaineratu. Migrazioa da gaur egun Espainiar nazioak dauken arazua y por eso te estás empobreciendo. Gukin behar duguna da horrei bizinu aldatu eta errealitatea mai gainean jarri. Ez, kapitalismoa da langile klasiarentzako miseria sortzen dauen sistema produktibo bat eta horrik muga jorten dauenean hori modu grabe batian adierazten dian kanpora begira, fasismoak erabiltzen dau hori langile klasearen aurkako jarrera bezala eta langile klasetik sistema aldatzeko urten aldien iniziatiba ezberdinak zapusteko forma bezala. Gainera, fasismoak ez da aipatu duzu lan ideologiko eta kulturalki aurkeitxe fasismoen, fasistak, ero fasismoak ez dauko pak bat, ez da pak ideologiko bakarrik, gero ostera, baditu base teoriko batzuk, gero praktiko batzuk, baina hau da, fasista eta errigorez zara espainola, espainolista, machista, homofoba eta rasista ez. Ez da holan funtziotan, ez da mekanikoa, fasismoak adiazpen ezberdina ditu, eta orduen hau da ideologikoki bide batetik auspotzen da fasismo orokorrien, baina bueno, zuri normanago bezala, zure sentimendu nazionalista espainol hortatik, ingo salto ideia fascista fascistetara jotera. Ero, zuri prekupatzen zaitu zure hausoko migrazioek eta hortik ostera, horregatik hausi ezberdin horri danak landuen bidela eta horri mijakiela be aldi batera, baina elkarlotuta doi esen ideiarekin. Guztiz, hay fascistas pijos y hay fascistas hooligans o ultras. Ikusi dugun bezala en toda esta ruta de Bitokiles unibertsitatetatik dauzela fascista pijuak, bien peinados con el polito y con la bandera franquista, eta gero dauz fascista violentuak diela geixo, falangeakin batera etorri zien ultra horrek makillekin, con cascos de moto preparados. Baina horrek ez dago esan nahi batzuk fascista diela eta beste batzuk ez, baizik eta fasismoaren barruan espresio ezberdin batzuk da zela. Fasismo pijoago bat, fasismo hooligan edo ultragoago bat, eta gure iritziz danak die konbatiru biharreko espresioa. Eta espresio horrekin amaitzeko, lan ideologikoak dauken bere biziko garrantzia, azpimaratzea gustoko jaten. Beste bat, estatu autoritarioari aurre itxia. Batez be, eskubideen defentsan. Zer gertatzen da? Esan dugun bezala, fasismoak ekartzen dauena da, eskubide politikoen deusestapena. Orduen, guk fasismoaren aurkako alik eta borroka efektibuena gauzatu alizateko, gure eskubide horrein defentsa irmo bat itxia, garrantzitsua da gaur egun ikusten dugu, hainbat legeren bitartez, dabitze langile klasearen eskubide politikoak gutxitzen, deusestatzeraino, eta fasismoa el primer interesado o el primer agente político que va a potenciar
eskubideen ezabapen hori. Orduan, gure egin beharra horren aurrean, zein da, estatu kapitalisten agente politikoak kritikatu, seinalatu eta, esan duten bezala, gure eskubideen defentsan borrokatzen jarraitzu. Orduan, aurretik izan duten bi puntu horrei jarraiki, gure egin beharra zein izan biko litzake batez be termino ideologikoten. Segaitxik fasismoa dabil goraka baten murgiltzen, segaitxik fasismoa auspotzen dabil. Esan dugun bezala, deskontentu sozial bat existitzen dalako eta jende batek erabaki dauelako alderdi instituzionalen fartxatik kanpo, abrazar la manzana prohibida de la reacción. Orduan gure egin beharra zein izan bierda. Alderdi instituzionaletatik kanpo dauen proiektu politiko emantzipatzaile erreal bat mahai gaineratzia. Jendeak ikusten badau, alternatiba zentzudunago bat dauela mai gainean, arrazionalago bat dauela mai gainean, benetan eskubide sozialak babesten ditun alternatiba erreal bat badu mai gainean, lortuko dugu hein handi batian fasismora bidian doien langile klase desesperatu horrek beste proiektu politiko askatzaileago bat mai gaineratzea. Eta ez bakarrik etorkizun itxaropentsu bat salduz, ez bagarrik mai gaineratuz teoria edo ideia sorta bat, baizik eta gaurdanik praktikara eruen da, ilusio horrik gorpuztuko ditun instituzio ezberdinek, instituzio ezberdinek izan adibidez, nire ustez buru etortzen jaten zeuzea da, matraiaren ideia bera, oso minize da, oso txikine da, oso residuala izenik, mondrauen deuseoz eta alde bat beste bat dagoan, eta ez da Koruñan. Baina olako idea ezberdinek, langile klasia bertan antolatuko dana, batuko dana, sozializatuko dagoena, gero erramintza ezberdinek, hau da, maigainien fizikoki gauzatu biharreko gauza die bidien bebai, holan lortzen dalako bebai, jente baten babes, onarpen eta batzeko grina. Eta ideiak bagarrik salduz, ez goie signora. Guzti zau, eta hori urrengo puntuakin lotuz. Hau da, benetan, más allá del diskurso, lortu bier duguna da, langile klasearentzako instituzio propio eraginkor batzuk sortzia. Eta honekin batera osotasun kapitalistari aurritxia. Porque el fascismo bebe de la falta de la problemática de la vivienda, edaten dau soldaten murrizketakin, hau da, langile klasearen bizi baldintzen murrizketatik, edaten dau lan baldintzen berakadatik, edaten dau guzti horretatik. Orduan, fasismoak edaten badau guzti horretatik, gu ezin geratu fasismoa modu konkretu batian bakarrik seinalatzera, baizik eta seinalatu behar dugu sistema kapitalista honek erreproduzitzen dauen miseriazko kondizio danak, eta horreitarako alternatibak sortzen hasi behar gara. Zabaten bezala, baldin badau familia bat, etxegabetua izan behar dela, guzaiatu igarena da, lortzen etxe bizitza bloke bat langile klasearen kontrolpekua, jende horrek alternatiba bat eskintzeko, eta jende horrek izango dauena da, hostia, badauela jende bat alternatiba bat bilatzen da biena, eta aurrera pausuak edabiltzena gemuten langile klasearen ongizatearen barruan bebai. Orduan ja jendeak esango da, hostia, hemen dauket bi alternatiba bat dau beteta, gorrotos, minoriaen gorrotos, eta etcétera, gorrotos beteta dauen ideologia bat, eta beste bat da, ideologia eta proiektu politiko askatzaile bat, nun realki aldaketak proposatzera eta matera datorren langile klaseari. Hau da, antifasismo ez da izan behar bakarrik, lehen esaten bezala eta behin da berriz esaten nabien bezala, fasismoak datozenian konfrontatu beharreko zer. Baizik eta antifasismoa eguneroko praktika politiko bat izan behar da, bizitza hontan daukegun alderdi ezberdinei erantzungo dutzena, esaten bezala, etxe bizitza problematikari, langileon soldatarekin zer ikusi daukien problematikari, eskubide politikoei dago gizonez dauzen problematikari, hau da, osotasun hori ulertu eta osotasun hori erantzun fasismoari alik eta tarte gutxien itxializateko. Eta jarri gaitezen kasuen fasismo ebera ideia sorta bezala, ero espresio bezala residuala bihurtzen dugula, egunen baten, borroka ideologiko eta kale mailako borrokan iragazitzen dugula, jarraitzuen biko dugula, gure bidie jorratzen, alternatiba posible hori egiaztatzen, bestie beste zineukine gora itxeko aukerarik. Hor, aipatu jozun puntu gehienak eta Greziako kasura eruen da, ustez kasu nahiko evidentoa dela. Grezian adibidez
Amanecer Dorado eta guztioneik oi hartzuna eta auspu eukine bien gara jorreitan, bertako langile mugimenduek zean nintzen aurre guzti horrei. Aipatutako izen die. Aipatu ituzun guzti horreik hartzen baituzu euren testu batzuk eta programak eta ideia horrek martxan jarri zen, eta de hecho, ez bagarrik martxan jarri zen, baizik eta gauzatu inzien, eta ondorioz ontxe bertan Greziako egoera faxismo ideologizonez ez da onjala 15 urte eguena. Eta guzti horrekin batera, kaleko jardun militantia, kaliek gure ganatzie, eta gabeko lanzikine. Baina, gauza guzti honik martxan jarri zituen Greziako langile mugimenduak. Mobilizazio popular oso handizek fasismoen aurka zuzenien, beste irudi bat emuten dagoela, bilurtzen dagoena fasista izetereko ideia bera, gabeko eta kaleko konfrontazio zuzena eta eiza. Aztie gutxinaka esan da moduen, bai egese, biedala janari bilketa masibioek itxie, gente pobrien dako, la familia putagonen dako, hortara beharri ziren, esango, benetan aktiba usan langile klasia antolatu zen serioki, eta holan desbanka bien fasismo Grezian. Ni ustez, Euskal Herriko egoera ez da hori, baina hemendik urte gutxi batzutara, zeurenik estatu Espainiarreko egoera hori izango da, ero Espainiar nazioek hori izango da, eta Euskal Herri zen, ikusiko dugu zelando izen gauzak. Argi eta garbi, nik hori, eta hemendik ez deia mesua zabaldu, la única manera de combatir al fascismo es la violencia, no. Bueno, sí, esan egoten nada. Fasismoari aurritzeko langile klaseak eskura dauken mekanismo danak erabili behar ditu. Eta horreitako bat, violentzia da. Baina ez dugu esan behar, violentzia ezin da erabili bakarrik kontzentrazio baketsuen bidez inbierdotzagu aurre fasismoari. Zibesteran hemendik 10 urte barru. Egon gare, takit, 20. hamarkada... 20. mende hasierako fasismoaren goraka horrein moduan, con un Mussolini en Italia, con un Franco en España y con un Hitler en Alemania. Eta askotan esaten den esaldi, makarra hori kaleku ero dala, pa que llore mi madre llore la suya. Eurek ere biliko dabielako, gure aurka joteko edozein modu. Hori realidadea da, eta askotan nivel bakarrik idea hori funtzionatzen da justifikatzeko gure jardun violentoa. Eurek erabiliko dago, ez bakarrik antifasiston aurka joteko, ezik eta erabiliko dago emigrandien aurka joteko, itzen zien eiza horreik hainfamatuk izen den, hain entzuna dien 2000 eta 80 hamarkadako eiza horreik. Migrandien aurka, prostituten aurka finien, langile klaseko, sektore zaugarrinen aurka, joko dago modu horretan, antifasiston aurka, komuniston aurka, anarkisten aurka, bardi jat, joko dago gure aurka orduen. Horri hartu biko dugu, eta... kantu bat ez da moduan, izari izatua. Zima, nik uste duten resumen dala, derrigorezkoa dala, Bitoixako eta Iruñako irudixak eukitzia, hau da, undaka eta undaka antifasista aurpegisa emuten, aurpegisa eta pauta aurpegisa emuten, fasisten aurka, gero, etorkizunean, fasistek ez eukitzeko gaitzasuna, kaletik normalidade osos homosexualei palizak emuteko, migranti palizak emuteko, aurrekoan matraiagunean egon ginean Koruñakuken esan duzkun, nahizta, bertan be, fasismoaren mamu ondikan ezauen oso edatua gertatzen diela, mendigo bate izua emuten zeiatu ziela kalian fasista batzuk, hau da, guzti hori dana ez gauzatu alizateko gaur egun garantzitsua da, undaka eta undaka pertsonak aurpegisa estalita, aurpegisa emutera jutia fasisten aurka, porque haciendo una concentración en una esquina, los fascistas se te van a reír a la cara y van a hacer lo que les dé la puta gana. Dauen jala urte batzuk esaten zan bezala, Vox Euskal Herrita satorrenean antifasisten egin beharra zala, txian izkutatzia eta persiana geistia ikusteko fasistek ikusteko fasistak ez diela ongietorriak Euskal Herrira. Fasistak gure dagoena hori da, fasistak gure dagoena da gure kaliatatik impunidade oso zibili eta politika itxeko gaitxasun osuak eukitzia. Eta gokin behar duguna da kontrakua. Subir todas las persianas, bajar todos a la calle y decirles, como queráis venir aquí a hacer política, os vamos a pegar, os vamos a pegar. Ez dauketzuek abidarik eta ez dutzuegu onartu bihar. Eta ez dutzuegu onartu bihar zuek bakarrik ibili kaletik. Ez ezingo zarete kaletik ibili. Eta gero bapatien ez da gitxe sektore autonomista guzti hau seinalatzeko zuzenien, gero eskue buruaren goitxue bapatien 2008ko independentziaren gauzapena ez da nien gauzatzen eta naziotasuna oso baju da benien eta benetan Euskal Herriaren nazio zapalkuntza bera gainditzeko
kale mailako naizek eta konbentzimendu politikuek beruzko joera daukien honetan, hori, ideia espainolistak, una pasada le guzti, espainol kamiseta gizeo kalien, ideia espainolistak ez bagarri Nafarroan, zure Nafarroko gora oso potenti da, egoaldien bebai ikusten dileku ezberdinetan, guzti horrei etxin gelitzuta horritzen majake, hori edatu itzen da kalien. Oinarte espada edatu espainolismo Euskal Herri zen, izen da kalien egondalako genti horrei aurre itzen, diskurso bat egondalako horren aurka leku ezberdinetatik. Horren hori, esati, sektorren horrindako, ez deitzela arritxu, ostera, bapatien askatasun nahi agerri honetan beruzko badoiez, espainolismo barruraino sartzen izten da bienien. Eta hori da kasuneko evidente bat, Euskal Herri zen, fasismo jaurren jakola bide horretatik gehizen bat. Eta ikusi zelan jakon aurre batez beha fasismoari, kale mailako antolakuntzaz, alderdi instituzional batei konfiatuz antifasismoaren borroka. Eta orduan, azken puntua guztoko jatena, laur, garrantzitsua da fasismoaren aurkako borrokan gabitzenean, seinalatzia fasismoak dauken konplizitate danak, eta konplizitate izaten dutenean ez dau esan nahi konplizitate kontziente bat, askotan konplizitate inkontzientia izaten da. Eta hau da, alderdi instituzionalek zabaltzen dutziela atia fasismoare, eta gure egin behar prioritarioa da alderdi instituzional honek danak seinalatzia, porque nos dan la promesa de que podemos vivir bien en un sistema capitalista bien gestionado por ellos, baina behin da berriz gertatzen da zela, gobernura heltzen dienean, promesa faltsu horik danak borra huitzen diela, ikusi Siritzaren kasua Grecia, emuten sabía que iban a cambiar Grecia y se empobreció todavía más, como es lógico, porque no tienen las capacidades vueltia emuteko. Ikusi Podemos, Espainiako estatuan, ikusi zenbat eta zenbat alderdi egon dien prometiruta zuzkutenak mundu bat, gobernura heldu dienak, eta kontrara gure miserian sakontzen jarraitzu daudenak. Ze uste dugu, langi klasia olako promesa faltsuen ondorio ez desesperauta gertatzen da, eta bere desesperazioz, askotan besarkatzen ditu erreakziotik fasismo moduko ideologia zapaltzen. Finien, zerue prometuten basabit, osterako jauzize zeruti lurreraino errealitatera asko zenduize da, eta kaskarrek askotan urteluzez sendatzeko kontu izaten da. Bale, hau behin zerraute, agakon kontuekin sartuko gara, gauzan dirik ez dauko, baina, tartie eskeni duzau. Kultur ostegunak, barriro martxan jarri zien urrialdien, azarokuek aurrea jarriketan daue, eta animatzen zaituzte no? Egunero egoten dien ekintza ezberdinetara programa autoin arte hori dauko. Gero azaruen zier, gaztetxine bizize egongo da, baina kanpora behirako gauza gutxi, ekintza aldetik oin sartuko gara, zertan ibliko garen. Bueno, urriaren 28 pasau da, Mondrauen Palestina aldeko debagoieneko sareak mobilizazio ditu euen urriak 28, bertara batu bitzen, agotik, gazte blokea ditu euen, hortara begirala nien jarteko gazte komitie, Palestina aldeko gazte komitie martxan jarri euen, eta, bueno, labur-laburre segureko horren inguren komentetie. Lehenik eta behin, baloa zinio sumetxo bat eroitxie, esango duke gazte blokie bera, manifa bera oso arrakastetxu zela, Mondrago kalietan nik uste dute urtarrien 30 grebaroko horretetik ez tala egon alako mobilizazio handirik, oso jendetxu zela, oso luzi izen zela, elmako etorbi goraino beteta eguen momentu baten, ize, eta hor gazte blokien uste dut behar inoela zer esana. Gazte izente batu itzen mobilizazio hortara, zati baten gazte blokiari, ero Palestina aldeko gazte komite horri esker, horrekin jako lanan ustot kalien izendala, entzune izendala, eta eukin jabela edapena, eta jente izente batu dala lan hortara beba, ni ustot hori esati azpimarratzeko zeo zedala, ipagarri zedala, eta bere hori, manifarekin hori. Azpimarratzea, zuk
berriro, doble azpimarratze. Zelan, benetan existitzen dela, green politiko bat, deskontentu general bat existitzen dela batez be gaztien artean, orokorra dana, gaur egun, ikusian bezala batez be gazte komitiekin, zenbat jendei preocupa dutzen Palestinaren egoera, eta zenbat jende agertuan prest, oinarte, prest agertu ez dana, Palestinaren aldeko lan politiko itxeko. Hau da, ikusten da, askotak ezaten dugu bezala, eskuma goraka dandoiela, fasismoa goraka dandoiela, baina, bueno, ikusten da green politikoa gutxinaka leku ezberdinetan gorunzko doiela, horrekin batera bai, zela da, antifasismotik antolatzeko nahi eta beharra gorutze doiela, orduan, mundua ilun dau, baina, bueno, olako argizpi batzuk sartzen die eta gazte blokien demostratu ginen bezala, gaztiok agente politiko aktibo izan bier gare, demostratu bier dugu gu gazela hemen mundua aldatzeko zentro moruen eta animatzea arrazateko gaztiak Palestinan aldeko burruka horreitan sakontzen, jarraitzen, ikusi dugun bezala eta zieran epatu dugun bezala fartxa faltsu honen aurka mobilizatzen eta borrokatzen jarraitzu bier dugu, orduan azken hilabetietan sortu dan edo gaztetxian sortu dan esperantza iturri hori, espero aurrera jarraitzia, hemendik bi aste barru daukegu Palestinakin partida Palestina Euskal Selekzioaren partida, egun horrek hartu dago zentzu batean bai, borroka forma eguna, demostratu behar dugu Euskal Herritik zenbat pertsona gazen dispuesto salatzeko Israelen genozidua, Palestinaren resistentziaren alde itxeko eta Israelen desegitearen alde itxeko, eta, sin más, zerako garrantzitsuan antolakuntza, imaginatzen dozuena baina undixoa, matraia gunean bai ikusi dinun, zenbat gazte involukrauta benetan ekimen antifasista bat aurrera ateratzen, ilusioak eukitzeko arrazoi desente ditugula, guazen antolatzera gaztetxetik, antolakuntza politiko ezberdinetatik, guazen green politiko hori esplotatzera, eta benetan hori izango dalako kondizinua fasismoaren aurkako borrokak exitua edo ez exitua eukitzerako orduen. Gazte komitetik, gaztetxetik, asambladatik, lanien jarraitzuko dugula hementik aurrera, gazte komitetik martxan jarriketan da, ben blokie pasauta be, fartxa hau salatzen lehenik eta behin. Eta ezer gehiago, Susana Arregi oinatiar gudaritzen esaldi batea zeaka dauko neukenik, behintzat. Esaten zaben, oinatiarrez, baina, etxaia gogorra da, baina gu gogorragoak.